Gorputza. Gorputza atalak, burua, enborra, gorputza darrak. Burua, lepoa, besoak eta eskuak, hankak eta oinak. Buruan belarriak, ahoa, begia eta sudurra ditugu. Besoetan atxamarrak ditugu. Hanketan belauna, oinak eta behatzak. Gorputza zaintzen dut. Aire garbia hartuz. Maiz dutxatu. Eskuak garbituz. Garaiz oheratuz. Jan ondoren hotxak garbituz. Askazala sarritan moztu. Hatz bakoitza bere izena du. Lehen moztu.